Ashnor. Korosi. Kiriat Ashnor. Korosi. Kiriat Ashnor. Korosi. Ol. Ole y ole. Bueno, Marisol, que no se diga udal gobernu honentzat ez duzula ezer egiten, así que mesedez, esaiguzu zein izan den hautatua zuk ikusi duzula dena. A ver, txan, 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 txan. Eta izango da, izango da, izango da. Urgol, urgol, Heineken! Patrozinade oso importantea da, asko sentitzen dut. Bueno, gure horrengo tokia, Peine de los Vientos da. Aizaren horrazia ez Peine de los Vientos. Que quede claro. Vale, proposamenak dira, odon, mesedez, zeintzuk dira gure proposamenak? Txuletateak. Gure proposamenak ziren... Nik ideia bat daukat. Bai, moioa, menabar, peine... Dakar proposamenak. Moyua, Amenábar, Peine de los Vientos. Bueno, Marisol, que es donde me va. Primark de los Vientos. Bueno, está como gente hago una obsesión a tu Bertako Gauzekin. Club Cantábrico de los Vientos. Baina gizon entza bakarrik, Gizon bakarrik. Emakumeak, ez. Emakumeak zara, badak izan. Ez da aste burutan. Bueno, a ver, Marisol. Txain, ozkatu inbar dago barkatu. Los dejes. A ver, zeinek nahi du Primark de los Vientos. Naido, Moyua, Amenábar, Peine de los Vientos. Eta zeinek nahi du Club Cantábrico, Peine de los Vientos. Marisol, desuela tu mesedez. Zan, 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 zan. Eta, eta, pim, pam, pum. Moyua, Peine de los Vientos. Bueno, Concha, con C y CH y con la, baita. A ver, hemen ze auta gai dauzkagu odon? Hemen haundiak ditugu, ez da? Vale, vale, vale. Iberdrola, la Concha, Iberdrola! Beste aukera bat, Petronor! Vaticano! Eskerrik asko, Apaiz jauna. Falta zitzaigu. Bueno, bozka dezagun ba, zeinek nahi du la Concha Iberdrola! Zeinek nahi du la Concha Vaticano! Eta zeinak nahi du la Concha Petronor! Marisol, azkena. Que le tocará en la tombola tojitos. A ver, iru, bi, bat, Iberdrola! Eskerrik asko Donosti, eskerrik asko parte hartzeagatik gurekin. Benetan hau izan da parte hartze eredu bat. Bueno, eta azkenik ez dut ulertzen. Roman megafonua. Eta azkenik, otordu baten bukaeran beti brindisa egon behar da.
Eta horten zein dedikatu behar diogu? Dedikatuko diogu Loyolako militarrei. Agur bero bat. Eskerrik asko. Hainbeste urte ez egoteagatik. Agur bero bero bat. Muchísimas gracias, San Sebastián. Esto sí que es un pueblo. Vosotros sois los ciudadanos. Esker, hainbeste urte zurekin egoteagatik. Falta botako zaituztegu, mila mi esker! Bueno, eta azkenik urtero bezala gure himno nazionalarekin bukatuko dugu. Errealaren himnoarekin!